gaude. Igandeko zinearen ostean. Zein nahi dezu? Neskak dio ez dakit. Ta mutilak, bazuk esan arte mentxio gobea bueltaka. Bietako bat. Esan dezake Lizarretara, edo esan dezake etxera. Etxera esaten badu, portaleraino eramango du. Neskak uhala askatuko du, baina ez du joateko zirkinik egingo. Fokuak itzaliko dituzte eta antxe geldituko dira farolaren argitan. Pixka-pixkati jazu, erregutuko dio mutilak, atzeratu egingo du eserlekua. Galtzen gainetik ukituko dio neskak irrika. Lizarretara esaten badu, herria atzean utziko dute eta baserri apartatura gidatuko du mutilak rantxera. Atzeko eserlekuetara pasatuko dira, neska barrutik eta mutilak kanpotik. Handiegia da eserlekuen artean makurtuta moldatzeko. Autora sartu aurretik mutilak txixa egingo du sasitzara. Neskak eutsi egingo dio larriari lotxatzeko ere. Zangalata hau hartuko du mutilak laister, ipur masailak estutuko dizkio. Esan, eskatuko dio, ezin neskak hitzik atera ordea. Esatez baiazu ez dizutingo. Neskak musu txikiak emango dizkio hitz egin beharrik ez izateko. Beitu, esango dio orduan mutilak, eta bakeroen botoiak askatuta galtzontzilo guztiak erakutsiko dizkio. Neskak ez daki ziur barruko urroien jatorria eta sakonera zein diren. Mutilak erimamia hartuko dio, eta neskak zauribak laztantzen den bezala laztanduko dio iturburu txikia. Asperen egingo du mutilak, arnastu egingo dio izena, Nerea. Begiak zabal-zabalik begiratuko dio neskak. Mutilak hortzonak eta begiratu zuzena dauzka. Esaia zuzuk zen nahi dezu, aginduko dio. Eta azkenean esan egingo du, titiak. Titiak esango du hitzak lotzen dizkion lotxa monumentala.